Erakusketa da 2015-tikan onaino egin dituten ilustrazio batzuen aukeraketa. Kartela horko horko ilustrazio horrekin egin dago eta izan zen nolabait aldaketa bat egin duen urtea. 2011an hasi nintzen ilustrazio lanean eta 2015ean eukin nun aldaketa moduko bat edo krisis txiki bat nun gelditu nintzen lehen egiten dituen teknikak utzi nituen alde batera eta hasi nintzen pintzelekin eta beste ilustrazio mota batzuk, nik nabaritzen duten diferentzia bat edo somatu zen edo gertatu zen. Eta orduan egin dut aukeraketa hortikan. Eta dira ilustrazioak, liburu ezberdinen ilustrazioak eta aukeratu ditut gustoko nituenak eta horrela liburu ezberdinak zeuden, gero badaude ere lan pertsonal batzuk, baina liburuen ilustrazioa dira gehienak. Ekarri ditut liburuak eta ongo dia mailan ikusteko, ze azken finean ilustrazio hauen emaitza da liburua bera, ez? Orduan, bai da interesgarria ikustea nola eskuz egindako marrazki hauetatik gero nola amaitzen duten liburuan eta hori pixkat ikustea irakurleak. Eta hori polita da ere ikustea nola liburuan egindako lan hori pixka bat hartza bere denboran marrazki bakoitzari eta ikustea zuzenean nola dagoen eginda, teknika edo. Argitaratu behar nituen liburu asko aurreko, hau dena gertatu zanean, atzeratu egin zian asko, orain hasi da berriro martxa hartzen, baina nabaritu da pixkat egon diala atzerapenak, eta liburuaren merkatuan igual egon dira nobedade gutxi gaude, eta pixka bat egon da hor nola baiteko geldialdi bat bezala, ez? Baina nik lanean jarraitzen momentuz, ez dakit noiz arte, baina bai nabaritu da nik uste.